Goizeko 6:30 dira, hemen Iruñako Alde Zarrian behitu nola dauen kalia. Garbitzaileak kalia garbitzen, jendia parranda egiten eta tabernak oraindik irekitak daude. Bueno, goizan momentuz ondo, orain jongo gara zezenak ikustera eta gero ez dakigu, barra da pote batzuk. Zazpiterdiak dira, goizeko zazpiterdiak? Hartu diazu hemen eta... Baina hau zer da? Hau zer da, eserret. Hau bai dela naskagarria. Torrinez Elizondotik, eta lagunekin bildu gara, bagin dituen hemen lagun batzuk ere bai, eta egin dugu juerga eta gustora. Eta orain gozaltzen, Bai, eskatzen dugu gorputzak. Asko edan dezute? Pixkot. Ama pixko bat bakarrik, Torrekin atzo atzaldian gustora, egon dugu tabertan egon apura eta paten urten gara tabernan eta goiza zan ja, eta zen, guazen entzerra ikusten. Eta hotxe goiaz, gozaldu hostian. Goizeko 8:00 dira, Sarasate pasalekuan gaude hemen Iruñan eta guia gozez gaude, gozaltzera goaz, gero beste leku batera jungo gea. Gero arte!